Mila esker. Heldu da Sarixak banatzeko momentua, Sarixak Bergarako Musika Eskolako Iker Badiola lehendakarixak banatuko ditu, hortaz Iker mesedez igo oholtzara. Txalo bero bat Ikerrendako. Esan biharra dago, oholtza gainean ikusten dituzuen garaikurronek, Bergarako xanti harri eta zeramika gileak, espresuki txapelketa untarako indakuak diala. Gaurkoan hiru garaikur banatuko ditugu, eta beste barik, hasiko gazari banaketakin. Hirugarren saria, garaikurra eta 160 €, Saioa Galarraga eta Julen Murgiondorentzat, Bergaratik. Zorionak bikote. Bigarren sarixa, garaikurra eta 180 €, Maren Galvez eta Gorka Granado, Lezo eta Sopelatik. Zorionak bikote. Hortaz, aurten Moisez Azpiazuren omenez antolatutako txapelketa honetako txapeldunek, Bergarako Musika Eskolako ordezkaridan Iker Badiolan eskutik, garaikurra, txapelak eta 200 € jasoko dituzte Bergarako Udalan eskutik. Eta irabazleak, aurtengo txapelketa ontako irabazleak dia, Katerin Artola eta Iker Belintxon, Oiartzun eta Lezotik. Jarraian, Katerinek eta Iker Belintxonek txapeldunen saioa eskainiko dezkue, hor txapelak jartzen, Ikerrek, Katerinek. Zorionak bikote eta nahi dozuenean, aurrera. Más ahí.